Begira zer bidali didaten eneko. A ber, mesedez, ez edan txorrotako gura, bale? Oraindik ez dute konfirmatu, baina oso posible da gaur etxera helduko den ura txarra izatea, kaltegarria izatea osasunarentzat. Orduan ez edan eta zabaldu mezu hau. Bai zera, ura kutsatuta dago? Ba hori dionek. Itxaron, hau konfirmatu behar dut. Geuriara dituko dut, ea Maider dagoen. Bai, Maider, Kaixo eneko, esan. ura kutsatuta dagoela heldu Bai, zaigu. guri ere heldu zaigu mezua eta hitz egin dugu ja herritarrekin eta udalarekin eta esan digute ura lasaietan daitekela. Ur partzuergoarekin ere hitz egin dut eta esan digute ez dela zer gertatu eta audio hori ere urek jaso dutela eta faltsua dela. Bai, lasai hau gelditzen naiz. Eskerrik asko, Maider. Zuri, agur. Ba ni ere, askoz lasaiago geratzen naiz. Desinformazioa ez da soilik mundu mailako gauzekin erabiltzen. Gertukoan ere badugu. Horri aurre egiteko gertuko komunikabideak aproposak dira. Zuzen eta arin informatzeko bideak direlako. Gertuko iturriak kontrastatzen dituztelako. Edan gertuko iturritik eta sano bizi.